Haurdun zaude, edo ume txiki bat etorriko da zure bizitzara, ez dakit osatu duzun saski linguistikoa. Estitxu Fernandez naiz eta nahi baldin baduzu lagunduko dizut horretan. Ume txiki baten etorrera aldaketa handia da, ezin bertzean. Nekez irudika dezakegu pertsona zaurgarriagorik ume jaio berri bat baino. Berak ezin ditu bere beharrak ase, ezin da autorregulatu, guk regulatu behar dugu kanpotik. Eta jendarte mendebaldar honetan, haunitzetan pentsatzen dugu behar horiek asetzeko objektuak behar ditugula. Eta hasten gara prestatzen objektu ez betetako saski bat, ezta? Hor ditugu pardelak, akaso beberoia, txupetea, kotxerako aulkia, gurdia, edo fularra. Eta bai, agitz baliagarriak izan daitezke, umearen hasiera prozesu horretan ikaragarri lagundu dezaketen objektuak dira. Baina, pentsatzen baldin baduzu ez dira beharrezkoak. Ume batek behar duena da gorputz bat. Bere amaren gorputza, eta bere amaz baldin badago, erreferentziazko helduaren gorputza. Bere beharrak, ume jaio berri baten beharrak agitz sinpleak direlako. Behar du gorputzeko kontaktu estua, eta bere beharrak ulertuko dituen pertsona bat. Horrela seko dira oinarrizko behar horiek, temperatura egokia, elikadura, atsedena, argia, hori guztia asetzeko nahikoa da gorputz horrekin eta sensibilidade horrekin. Nik honi deituko nioke gorputzaren eta emozioen saskia. Badugu objektuena, badugu gorputzarena eta emozioena, eta honekin lotuko nuke euskararen saski linguistikoa. Izan ere, hizkuntzak ez dira komunikazio tresna soila, hori baino haunitzez gehiago dira. Mundua ulertzeko modu bat dira, harremanak egiteko modu bat, elikatzen gaituzte, elikatzen dute gure nortasuna, elikatzen dute gure garuna, elikatzen dituzte gure harremanak. Eta orduan iruditzen zait, garrantzitsua dela ikustea, bagatozela jaiotzen garenean karga genetiko batekin, baina hori mapa bat bertzerik ez dela. Mapa horretan eginen dugun ibilbidea epigenetikak zehaztuko duela. Eta epigenetika zer da? Ingurua, harremanak, nola izan garen zainduak, nola akonpainatu gaituzte, nola atenditu diren gure beharrak. Eta bereziki haurtzaroan da importantea hori, ze gure garuna plastikoen haurtzaroan dago. Hor dugu ikasteko aukera ezin hobea, bizitza osoan ikasten dugu, baina bereziki gaude prest ikasteko lehendabiziko urteetan. Orduan, ze galderak dira garrantzitsuak egitea orain umearen zain gaudenean? Ze eskaintza kultural, ze ekarpen kultural, ze elikadura kultural nahi dugu gure umearentzat, ze mundu ikuskera oparitu nahi dizkiegu, zenbat mundu ikuskera. Bertze esparrutan ere egiten dugu, elikaduran adibidez. Erabaki dezakegu nahi diogula gure umeari elikadura osasuntsua, ahalik eta osasuntsuena eskaini. Eta pentsatzen dugu, ez diot, azukrerik emanen edo ahalik eta gutxien emanen diot, janari prozesatuak ere ahalik eta gutxien, baina ez da bat ere erraxa. Badakizue gure elikadura eredu nagusiak zenbat normalizatu dituen opilak, gozokiak, freskagarriak, azukredun zerealak, txokolateak, marmeladak, nola egin? Egin behar da kontzientzia handiz. Egin behar da egunero autokontziente bat eginez. Berdin egin beharko genuke euskararekin. Dena den baditugu baliabideak, badugu laguntza, eta nahi baldin baduzue, nik emanen dizkizuet hori egiteko zenbait gomendio. Lehendabiziko gomendioa aurreikuspena da. Zenbait erabaki hartuko dituzue umea jaio eta gero, batzuetan inprobisatu behar da. Baina bertze zenbait erabaki komeni da umea etorri baino lehen adostea. Adibidez, ze hasiera estilorekin egiten dugu bat, titia emango diodan edo ez, gurekin eginen duen lo edo ez, horiek guztiak komeni da umea etorria itzinetik adostea. Berdin euskararekin. Hori da lehenengo gomendioa. Bigarrena izanen litzateke, behin aurrikusita gero, adostea, adostasun batera iristea. Agitz importantea da, umearen ardura duzuen helduok berdin pentsatzea, berdin egitea, eta hori komeni da ere umea jaioa itzinetik egitea, adibidez. Bietako batek ez baldin badaki euskaraz, komeni da bien artean adostea euskaraz dakienak euskaraz eginen diola beti umeari. Eta hori, euskaraz ez dakien pertsonak begionez, maitasunez, akonpainatzea eta sostengatzea. Agitz importantea izanen delako euskaraz ez dakien pertsonaren laguntza. Berdin egin dezakegu
euskaraz baldin badakigu, baina erabiltzen ez baldin badugu. Komeni da adostea aldatuko dugula, euskaraz eginen dugula hemendik aitzinera, konsentsua agitz importantea da. Hirugarren gomendioa izanen litzateke, behin aurrikusi eta adostu eta gero, martxan jartzea. Zergatik zain egon umea jaiotzea. Umea hemen dago, iaia gurekin, zergatik ez hasi dagoeneko entrenatzen, dagoeneko praktikan jartzen, zenbait gauza, ez? Adibidez, euskaraz ez dakien pertsona horrek, pixkanaka ikas ditzake zeinbat abesti, zenbait esan molde, zenbait poema, zenbait jolas euskaraz, gero umea jaiotzen denean euskaraz egiteko. Eta umea tripan baldin badago, dagoeneko ere zenbait hitz egin diezaizkioke euskaraz. Adibidez, beraz, aurrikusi, adostu, eta albada martxan jarri zenbait aholku, zuen zenbait hizkuntza ohitura indartzeko, edo zenbait hizkuntza ohitura aldatzeko ere bai. Zuen artean, lehen errandudan bezala, gaztelaniaz egiten baldin baduzue, aldatzeko hizkuntza ohitura hori. Azkenik, laugarren gomendioa izanen litzateke, baliabideak biltzea. Hasi pixkanaka begiratzen non dauden baliabide horiek, jolas horiek, abesti horiek, sehaska kanta horiek, umearekin euskaraz egiteko. Hauexek oinarrizko gomendioak, baina aholku hauetan sakondu nahi baldin baduzue, hortxe duzu eskura, eranafarroa.eus plataforma. Sartu eta saltxeatu. Bertan topatuko duzue gainera haurdunaldiaren atal espezifikoa. Eta hor lagungarri izanen zaizkizuen gauza dituzue. Adibidez, hizkuntza ohiturak aldatzeko pistak, sehaska kantak, jolasak, denetarik. Eta gurasotasunean modu zabalagoa batean hausnartu nahi baldin baduzue, bertze bi gomendio eginen dizkizuet. Sabeletik mundura.eus eta guraso.eus. Horixe, bertzerik ez ikusi duzue saskiak prestatu behar direla ume txiki bat gure bizitzara etorri aitzinetik, saski desberdinak daude, bakoitzak bere funtzioak ditu, eta euskararen saski linguistikoa ikaragarri garrantzitsua da aitzinetik prestatzea. Gogoratu bertan, lehenik prebizioa sartu behar dela, aurrikusi behar da, zer datorren. Ondotik, adostasun batzuetara iritsi. Importantea da, helduak ados egotea. Gero izanen ditugu umea jaiota gero nahikoa desadostasun, beraz, komeni da zenbait gauzetan ados egotea umea etorri aitzinetik. Horretaz aparte, zenbait ohitura ere indartu nahi baldin badituzue, orain da momentua, umea jaio aitzinetik indartu edo aldatzeko. Horretaz aparte, baliabideak bildu, zenbait baliabide badaude hor lagungarri izan daitezkenak, bildu baliabide horiek, eta noski aldela zuen inguruan pertsona euskaldunekin harremanak izan, eta inguru euskaldun hori aldela zabaldu. Gurasotasuna bidaia handi bat da. Aldela gozatu bidaia horretan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.